Nafarroaren izan bertzen, ez? Eta bai, baina izu, lehenengo hausnarketa da izu, zergatik ez dugu demografikoki Euskal Herrian zalantzari gabe Bilbon kontzertua egiteak lagunduko, ez? Hori onuragarria litzateke, jende gehixeago biltzeko, biltzera begira, ez? Atera berri dugun disko hain nafar honi heldurik, erabakia beste bat izan martzen, ez? Beraz, Nafarroarenan egiteko erabaki hori hartzera, zerk bultzatu gaitu, zuk aipatu berri duzun horrek ere, geure zalegoak ere apostu bat egin du. Gertukoenei, geure aretoetara etorri diren zale horiei, eskaini diegu aukera, sarrera hori hartzeko, jakin gabe non izango zen, guk erabakia hartu baino lehen. Beraz, eurek eman diguten bultzada horrekin, eta eurek egin duten apostu horrek, eman digu ere indarra, Nafarroan egiteko noski kontzeptuak ere ala eskatzen zuen, baina Nafarroarenan egitea beste kontu bada, gainera hori produzio handia da, eta improvisazioa ez dakit den hitza, baina bai neurketa, eta neurketa konstantea, ez? Hori bai, garrantzitsua izan da.